Urriaren 26an hasiko da Donostian fantasiazko eta beldurrezko zinemaren astea. 24. izango da urtengoa. 7 egunez, makina bat pelikula filma ikusteko aukera izango dugu, beti fantasia eta beldurra ardatz. Ilusioa, zirrara eta ikara sortzen eta tartekatzen dituzten filmekin. Urtero bezala beldurgarria izango da hasiera ekitaldia. Nekrogunek danborradazteta deituriko martxa egingo du. Antzoki Zarrean, Bienvenidos al fin del mundo filmak irekiko du astea. Umore eta fantasiazko filma da hau, sail ofizialaren parte dena. Aurten 20 pelikula dira, lehiatuko direnak film luzeen lehiaketan, eta beste 2 lan ikusi ahal izango ditugu lehiaketatik kanpo. Nerea Txapartegik sail ofizialeko filmen jatorri aniztasuna azpimarratu du. Europa eta Estatu Batuetako filmak ez ezik, Kanada, Txina eta Japoneko lanak ere eskainiko dira. Bestalde, film laburrek ere izango dute sail ofiziala. Tartean daude, Europa mailako sari gorena eskuratzeko film favoritoak. 14 lan eskainiko dira guztira. Aritz Moreno Euskaldunaren Kolera lana ere tartean da. Gainera, aurrek ere izango dute fantasia eta beldurrezko zinemaren asteaz gozatzeko aukera. Mireitz eta Azti txikia filmen proiekzioekin. Baina beldurrezko aste hau ez da filmetara mugatzen. Zikloak, erakusketak, tailerrak, ikastaroak, festak denetarik izango da Donostian. Hori bai, zinema aretoetara joateko sarrerak datorren astelenean jarriko dira salgai.